Haurrezkuntzako jantokia beste era batera antolatu dugu. Aurrean dugun irudibarri honek, handiago, atseginago, zabalago eta argiagoa dan lekua agertzen deusku. Azken baten, ikasleek mahai biribiletan, hartu emonetan jarri eta bazkaltzean janariaz gozatzea ahalbidetu gura dugu. Hainbat aldaketa egin dugu, besteak beste, jantokia osgabetu, mahai eta ulkiak barriztu, argitasuna emon. Bazkalorduan giro atsegina izan behar dugulakoan gagoz, ez dugu prisarik zertan hartu. Baina hau jantoki zerbitzua hobetzeko egindan lehen aldaketa baino ez da izan. Honen bidez, ikastolak, ikasleek edade horreetan bizitza osasungarria eta osoa berenganatzeko Europar Batasunean diseinatutako NAOS estrategia eta Berseo programaren ohitura osasungarriak sustatuko dauz. Begoñazpi ikastolak dauan helburua eguerdietan ikaslei jaten emon eta honek zaintzeaz gain hartu emonak sustatzea, ohitura osasungarriak hartzea eta lasai-lasai bazkaltzea be izango da. Jantokian be ezi egin behar dugu eta gainera, hamaiketakoa egiteko zein afaltzeko, familiei aholku edota gomendioak emongo jakez, guztion parte hartzea bilatuz. Neska mutilen bizikalitatea hobetuko dauan elikatze kulturarako asmo handiko proiektua.